Gero, txaiaren 22an, Donostiko Labretxan elkartu gara, soldata arrakalaren aurkako nazioarteko egunean. Emakumeen lanak debaluatuta daudela, soldata arrakala estrukturala dela, eta hau, emakumeoi egosten zaigun zaintzaile rolagatik edo egiten ditugun lanak zaintzari hein handi batean lotuta daudelako gertatzen dena salatzeko. Zaintza lanak aitortu eta banatu behar direla aldarrikatzen dugu soldata arrakalarekin amaitzeko. Emakumeoi esleitzen zaigun zaintzaile rola enplegutik haratago doa. Egia da, enpleguaren esferan sektore feminizatuak guztiz prekarizatuak egotea badela problematika honen ardatzetako bat, baina hortik haratago enpleguaren esferatik kanpo emakumeok ditugun ere bai zaintza ardurengatik lan prekarioagoak, lanaldi partzialak, lan jardun murrizagoak egitera behartuak gaude. Beraz, honek badauka lotura zuzena emakumeon prekarietate egoerarekin eta soldata arrakalarekin. Zaintza lanak aitortu gabe egotea, gizonek ez zaintzeko privilegioari eustea eta zaintza sistema publiko bat ez izatea badira errealitate hau erreproduzitzen duten elementu nagusiak. Uste dugu patronala eta instituzioak ere interpelatu behar ditugula, zaintzarekin negozioa egiteagatik prekarietate horretan sakontzen dutelako eta gainera ukazio bat dagoelako, ukapen bat dagoelako erantzukidetasun neurriak sustatzeari. Honen guztiaren aurrean, Labetik aldarrikatu nahi duguna bada zaintza lanak era justuago batean banatu eta baloratu behar direla. Beste alde batetik, greba feminista orokorrean esan genuen bezala urgentzia bat da zaintza sistema publiko komunitario bat garatzea. Eta sexuaren araberako lan banaketarekin eta egiten diren lanen balorazioarekin amaitu behar da. Amaitzeko, zor patriarkalaren deitu diogun zuzenketa faktorea aplikatzea eskatzen dugu. Emakumeok egiten ari garen zaintza lan eta bizitza sostengatzeko ezinbestekoak diren lan guzti horiek ekarpen bat egiten diotelako jendarteari eta sistema kapitalistak etekin bat ateratzen ari duelako oraindik ere guzti horretatik. Beraz, soldata arrakalarekin bukatzeko sindikalgintza feministatik borrokan jarraituko dugu.